Atzo azaroak 21, zein Nafarroako Europako enpresen eta berrikuntza zentroak Nafarroan daukan egoitzak eskainitako eta emakumezkoen ekintzailetzan fokoan jartzen duen jardunaldi zikloari amaiera eman zion. Aurten bigarren edizioa da eta hura ezagutuko dugu Pilar Telletxearen eskutik, zeineko enpresa sorkuntza arloko arduraduna. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, eskerrik asko deitzeagatik. Bigarren edizioa esan dugu. Bigarren edizioa. Jaz hasi ginen lehen biziko edizioakin, egia da zeinen aldetik beti landu dugula enprendimendua eta ekintzaleitza emakumeen aldetik ere beti ditugu gauzak, baina orain udaletxean eskutik landu dugu ziklo horiek eta foku hau egun horietan, adibidez hilabete honetan, eta aurten izan du da bigarren saioa. Orduan, hori, emakumezkoen ekintzailetzan, esan dugun moduan. Eta esan dugu ziklo bat izan zela, noiz hasi zen? Bueno, jaz, hasi ginen lehen biziko zikloa. Zen pixko bat ikusteko kanpoan dagoen arazo horiek guk ikusten ditugunak zeginen aldetik benetan kanpoan ere hala dauden. Ikusi ginen gauzak antzinera ateri zirela, eta aurten udaletxeak nahi izan dudu berritik hilabetean honen barruan bigarren zikloa hastea eta ja amaitu da, ez? Azaroaren hasieran orduan jarri zen martxan. Bai. Eta zergatik emakumezkoak, ze oztopoak aurkitzen dituzte? Bueno, oztopoak heldu diren ikuste betitik errate batera, ez? Alde batetik ikastaroan aldetik, beste aldetik kulturan aldetik, emakumeon burua dago leku guztietan eta batzutan inun, baina leku guztietan familian menpean bizi da, eta ere bai, nahi badu enpresa bat sortu edo ekintzaleitza bazala hasi, behar ditu kompetentzia batzuk eta kompetentzia horiek demostratu besteak baino gehiago errate batera, ez? Baina bere burua dago nola enpresa, zertaz gero eta gehiago emakumea prestatugoa dago, ikastaroa gehiago du, nahi ditu gauzak egin eta bere balio hori nahi du antzinera atera, baina beste aldetik hor daukagu gure familia ere, ez? Eta gure preokupazioa eta gure beharrezkoa familiana. Nola, familia gurekin eta gu bere bai familiakin. Egia errateko hau dena sortu zen ikusten ginuelakoz, zeginen beti landu dugu enpresaren buruz gauzak egin ditugu emakumean arloren barruan, ez? Baina eskerrak edizio horieri, edizio horiek sortu dire, bai edo bai zertaz ikusten dugu estadistikak eta erraten duten bazala, ehunetik 10 hortan sortzen direla enpresak emakumean buruz, emakumea burua egiten duena. Eta hemen, Nafarroan, ez gara jetzen 5-ara, ehunetik 5-ara. Orduan, badakigu lan handitz egin behar dela, egia errateko ikastaroan aldetik erranduten bazala, gero eta gehiago lantzen egin dire, eta horre badugu lan pixko bat, ikastaroan gehiago bultzatzeko. Zertaz, badaude bi modua enpresa sortzeko pentsamentua. Alde batetik da behartasunan aldetik, beste aldetik da teknologia edo proposamena baliogarri bat aurkitzen duzulakoz, eta proposamen hori antzinera bultzatzeko behar duzu ikastaroak eta prestakuntza bat oso berezia. Bertzean dako ere bai, ez? Baina, emakumea ikusten da beti badaudela area batzuk, arlo batzuk gaindu behar ditunak. Alde batetik dire bere ikariak, enpresa sortzeko eta familian menpe hori aiztien errandugun bazala. Baina gero dago ere, adibidez, bere situazioa, bere posizioa joaten delik adibidez bankoetxe batera edo finantziako organismo baten antzinera eta eskatu behar dulik, bere plangintzakin eskatu behar dulik dirua, ez? Orduan negoziazio hortan beti emakumea atzeratzen da.
Askotan, gaur egun oraindikan, behar duzu laguntza gizonezko batekin zurekin. Osea, ikaragarria da, baina horrela. Horrelako kasuak ikusten dira, bai. Gero beste aldetik ere, eta da gaur egun oso garrantzitsua, da kontaktuen zorroa. Da gauz bat beharrezkoa dena ekintzaleitza sortzeko, osea, enpresa bat sortzeko, eta emakumeak beti hor atzerago gaude ere. Baina, bueno, hori da gauz bat lantzen alduguna, da gauz bat gero eta gehiago ikusten dena eta lantzen aldena, baina lana gehiago egin behar dugu ere ikastaroan aldetik, ez? Erraten dena STEM dela zikloa, bueno, unibertsitateko dela matematikako graduak edo teknologia, zientzia, ingenieritza, hor emakumean postura, oraindikan 100-5 dago. Ez barkatu, 100-25. Orduan oraindikan badugu hor, ez, zegin beharra. Gainezuk ingenieritza edo investigazioan zaudelik, gero ere berri zen enpresako momentuan bigarren planuan gelditzen zera, eta ez enpresaren buruan. Orduan hor, pausu hori eman beharra dugu, eta hortako daude organismoak, dago kultura pixko bat aldatzea, guk emakumeak bazala ere lantzea gure txikiakin, gure familiakin, eta gure buruan ere, ez? Eta, eskainitako zikloa emakumezkoei orokorrean zuzenduta zegoen, edo profil ezakit ikasketa zehatz batzuk izan da, edo adin tarte bati, edo... Bueno, nola den denbora bat murritza, errate batera, baina da oso fokalizatua, zen prestatu ginuna dena zen emakumeendako. Arloak sartu gintunak ziren orain ikusten dugunak ze beharrezkoa edo beurek zer eskatzen duten, ez, momentu honetan. Jaz, landu ginun adibidez, marka personal deitzen dena. Marka personala da zu ikustea zure burua nola den eta nola ikusten duten gainekoak, eta hori landu ginun, eta aurten hori gehin egin dugu finanziazioan aldetik ziklo bat. Beste bat izan du da salmenta eta marketing digitala. Zertaz, beste arazoa ikusten duguna da emakumeak ere behar duela bere, enpresa bat sortzen baduzu, behar duzu mundura ideki. Eta mundu hortara idekitzeko marketing digitalak laguntzen aldizuela, ez? Eta gero beste bat izan du da salmenta eta nola ideki zure salmentak merkatura, beste lekutara. Eta ez hemen gelditzea, ez, hemen barrua makarra. Zer intzuk dira ekintzailetzaren ekarpenak gizarteari eta zergatik bermatu behar da hori emakumezko ekintzaileak egotea? Bueno, emakumeak dugu, nahi badugu edo ez badugu nahi, dugu pentsamentu bat desberdina. Behar ditugu alde batetik gure ikari horiek landu eta antzinera egin, zertaz badugu indarra bat gauzak ongi egiteko. Daukagu kapazitate bat beti arlo guztietan pentsatzeko eta denakin zarbait sortzeko eta beti ona, ez? Eta beti gizartean aldetik gainere beti hor daukagu eta daukagun ideiak egiteko eta ideia horiek martxan patzeko ekintza eginez, enpresa bat sortu ez, posibilitateak enpresan barrenean puskaz handiagoak dire eta zabalagoak dire. Kuestionea da, oraindikan hor ere landu behar dela handitz, zertaz daude desberdintasun handiz enpresan barruetan, beti gizonezkoak daude enpresan buruetan, eta gainere, inkluso salarion aldetik ere, dago desberdintasun bat oso garrantzitsua, ez? Baina lantzen alda eta nik uste beharrezkoa dela gainere. Eta nondik hasi behar da hori aldatzeko? Nik uste pixko bat leku guzietatik. Hasi behar da eskolatik, hasi behar da etxetik, hasi behar da kultura aldatzen. Gero eta gehiago kalean ikusten den movimentua, gaztean movimentua ikusten da aldatzen dula foku hori. Erakutsi behar dugu emakumea izan ere posible duzula ingenieria ikasi, matematika ikasi,
osasuna arlotan sartu, baino ez, orain arte bazala medikoan laguntza baizik zu izaten altza dela, eta gauza horiek denak landu ez, sortuko dire bai edo bai, ekintza gehiago eta enpresa gehiago. Gizartearen pentsakera, ez da azkenean aurre iritzi asko daude, eta, bai, esan duzu dira leku askotatik, ez? Hezkuntza, eskola, familia, ondokoa. Nola egiten dio hone aurre edo nola egiten diezue zeinetik? Zeinetik, zein beti egin ditu gauzak emakumeen buruz, ez? Emakumea beti antzineratzeko ideiakin. Egia errateko gure barrenean dauden prestakuntza guziakin, guk laguntzen dugu nola gizonezkoei eta nola emakumezkoei, baina egia errateko noizta gehiago solasten dugun emakumean gainean, emakumean posibilidaden gainean, eta gero eta gehiago ditugu enpresak gure inkubaduran emakumeak sortuak. Nola egiten dugun? Pixko bat landuz, solastuz, unibertsitateen bitartez bilatuz, ze personak dauden investigazioetan eta teknologian barruan sartuak, eta pixko bat hortik lagunduz beste proiektuakin persona horiek, emakume horiek ere idea izatea enpresa sortzeko bidea, ez? Eta sortzen dutelik, egia errateko, gainere normalean hartzen dute bere ekipoa barrenean, bere talde barrenean, sartzen dute emakume gehiago. Eta hori gero eta gehiago laguntzen du. Orduan gure lanare hor dago, egunerako gauzetan, baino egiten ditugu saio handitz, azaro honen zikloan kanpoz, ere egiten ditugu saio handitz, emakumea patzen antzinean, ez? Bere enpresan komunikazioan bitartez eta bere ikusteko bizko bat nola egiten duten. Hartzen ditugu emakume horiek eta eramaten ditugu ere eskatzen digu joteko berri zen unibertsitatera, IES-eko eskolara, edo batxillerrera, eta pixko bat horrez lantzen denak dugula posibilitate hori, ez. Eta horretaz gain atzo bukatutako zikloarekin adibidez ere, ez? Bai, atzo bukatu ginen zikloare bazauden lau bost lagun, denak emakumeak, finantziazioan gainean solasean eta beste behun esperientzian gainean, eta laguntzen erranez denak posible dugula egitea eta aurrera egitea enpresa batekin. Eta lehendabiziko edizioan nolakoa izan zen? Lehendabiziko edizioan landu ginen finantziazioa ere, landu ginen merkatua eta nola egin behar den salmentak, eta landu ginen marka personala. Izan duzeren 27 lagun arlo bakoitzean, eta hortikan sortu ziren enpresa gehiago. Karo, zuk edizio horietan daude persona tipo guzietakoak, ez? Dutenak ja ideia bat bere buruan, besteak ez dutenak oso garbi eta nahi dute jakin zer dagon berari laguntzeko. Eta, ideia baldin baduzu eta ikusten duzu zuk ere posible duzula, eta saio horietan kontu ematen zera, badaudela zu bazala beste persona batzuk, beste emakumeak nahi dutela gauzak hobekiago egin eta antzinera egin, etortzen dire gero zeinera, eta zeinen zikloan normalean lantzen ditugu eta patzen diogu beste kontaktuakin, beste personakin, eta hor lantzen dugu enpresa sortu arte. Eta ospatutako bi zikloetan nork hartu du parte? Esan nahi dut, ez dakit, gero zitzerakoan edo erakusterakoan zeinen ekipoa? Bai, egoten da zeinen ekipoa, egoten da parte hartzen du ere personaiak sortu dutenak enpresa, eta gero zerbait oso puntuala delik, finantziazioan aldetik adibidez, hor etorri dire beste organismoak, ez? Zauden elkargi, Caja Rural, zagon Zein, Sodena, Kaixa, zauden beste girokoak. Eta, beurek erakusten dute ere, behun arpegia erranez, gu ere prez gaude, etorri gurengana, zertaz gure izateko manera eta lantzeko manera ere aldatzen ari da, ez? Eta horregatik gaude hemen eserita gaur, orduan etorri eta etorri bakarrik.
Eta jaso egin dituzue zuzeneko iritziak hori publikoaren aldetik, parte hartzaileen aldetik? Bueno, bai, adibidez, gero solasten garelik han dauden emakume horiekin gehien, denak dire errate batera emakumeak. Bueno, gizonezkoak ere izaten dire, baina gehienak emakumeak. Orduan, bai, beurek gero zer gelditzen da, alde batetik duzu momentu hori nik ere nahi dut egin eta posible dut, eta joten da bere buruan pentsatzen landu behar dula, eta nola berak eta nola berekin heldu direnak, txikiak, erranet bere alaba dela edo lagona dela, lo que sea, baino beste aldetik ere hor sortzen dire guainik arazoak, ez? Eta nola, eta bai, hemen dena oso polita da, baino gero joten naiz eta gero bakardadea sentitzen dut berriro, enpresa sortzeko momentu hortan, edo finantziazioa ez da erraten duten bazala, edo bai kontaktuna oso garrantzitsua da eta nik ez dut, edo nire ikastaroak momentu honetan zertaz ja baldin baduzu adin bat eta famili bat enkargo, lo que sea, eta ez duzu ikastaro bat behar dena ikusten duzu hor ere lan egin barra duzuela zure buruakin. Baina, bueno, segun ze proiektua den, segun ze idea den, Nafarroan dauden organismoan bitartez, nola zegin, AGE dela, Kamara de Komertzio dela, udaletxen aldetik, organismo pilo bat daude ere laguntzeko, eta dago prestakuntza pixka handitz, eta pixka bat hartu ez eta landuz, hori dena superatzen da, gaintzen da. Eta ebaluaketa positiboa egiten duzue? Bai, heldu den urtean berriro, eta ia posible den gehiago, ez? Nik uste gaine kulturan aldetik, kanpoan dagoen movimentuan aldetik ere ikusten dela beharrezkoa dela, eta nik uste heldu den urtean guaindikan gehiago landuko dugula, eta gehiago utziko digutela lantzea eta posizionatzea emakumeen ekintzalaitza. Bai, oraindik asko dagoelako egiteke. Bai. Eta nola sortu zen ideia, ikusten da hor behar bat dagoela argi eta garbi, baina hori ze testu inguruan zen momentutan? Hori zaila da guretako erratea, zertaz erranduten bazala zeinen beti ikusi dugu emakumeen kapazitateak. Gainere, errate batera zeinen gehienak emakumeak era, lantzen dugunak, eta hor gaude enprendimentuen ekintzaletzaren movimentu hortan beti, ez? Ze momentuan, nik uste pixko bat aldatzen nahi delakoz giroa, ez? Jendea ikusten du beharrezkoa dela, enpresatan behartu izan du dire talento batez, ekarri dute talentu berria eta talentu berri hori emakumeak ekartzen du, gizonezkoak ere bai, baina emakumean pentsatzeko modua, konpromisoa, kapazitatea lekuzietan egoteko eta responsabilitatea hor dago. Baina beste aldetik ere oraindikan landu behar da erraten dena korresponsabilitatea familietan eta enpresan inguruan ere, eta ez kontziliazioa, ez? Beste solasten dena kontziliazioaz, baina bai korresponsabilitatea. Nik uste kontziliaziotik pasatu garela orain pixko bat hori gara aldatzen korresponsabilitate hortara, eta horrek laguntzen hasi da ere emakumeak ekintzalitzan sortzea, ez? Pixko bat ikustea argitasuna. Eta, ez dago momentu bat erranduzuna, orain sortu behar dugu saio bat, edo ziklo bat unen gainean. Ez da hori. Nik uste, torri dela, unibertsitatearen aldetik, badaude persona handitz, emakume handitz, nahi dutenak gauzak egin, gero eta gehiago ikusten dire emakumeak sortzen dutela enpresak gainere arrisku baten barrenean sartzen direnak, arriskua sentiduan finantziazioan aldetik, dirun aldetik, inbertsioan aldetik, badirila emakumeak posible dutenak enpresa baten burua eraman eta familia sortu eta familia eraman eta dena posible dela, baina, oraindikan badago handiz lantzeko, ez? Udalaren eta emakumezko enpresari eta zuzendarien elkartearen babesa edo partaidetza ere izan da, ez? Bai, udalan aldetik prestatu zen ziklo horiek,
nola hizkuntzaren arloatik eta nola zuzendarin aldetik, eta organismo guztiek ere daude pixko bat sentimentu horekin eta bultzatzen bai edo bai emakumeen ekintzailetza. Eta gero, gitaraua diseinatzerakoan, ze hartzen da kontutan edo nolakoa izan da prestakuntza, marketingaren garrantziare, aipatu egin duzu, finantziazioa eta... Bai, nola guk zeinen lantzen dugun ekintzaileitzan aldetik gure egunerako lana da, ez? Ikusten dugu ze beharrak dauden. Egia da gero, aipatzen dugula udaletxeko zuzendaritzakin eta solasten dugu zer ikusten dugun guk, ze beharra duen. Eta adibidez, bai edo bai, enpresa bat, adibidez, ekintza bat sortzeko eta enpresa bat sortzeko arazoak berdinak dire, denenak. Finantziazioa falta da, bakarrik hori finantziazioan aldetik, orain arte dena beti gizonezkoak eramaten zuten, baina gero beti atzean dago emakumea hobekina planifikatzen duna finantziazio hori. Baina oso garrantzitsua da zuk sortzen baduzu enpresa bat, bai edo bai, salmenta egin behar duzula. Merkatu berriak hor daudela, movimentua jendena, kanpotarrena, etortzen dena, turismo guzia, pentsamentu aldatzen nahi dela, eta posible duzula hor egotea ere. Orduan, ideki behar da hori, igual da, emakumea izan edo gizona izan, bakarra emakumeak badula gainere, kapazidade bat, dena bat erartzeko eta gizarte guztiari zerbizio bat emateko, ez? Eta, pixko bat hortikan sortzen dire. Egia da, gero, ziklo horiek bukatu eta hor dauden emakume horiekin berriz solasten gara, zer iruditu zaizu, ze nahi duzu heldu den urtean edo ze nahi duzu gehiago landu, eta egia da momentu hortan ere beraiek behar dutela pixko bat behun reflexioa, personala, batzuk nahi dute segitu lanean gurekin eta bere enpresa sortu posibilitate horiek ikusi, eta, zaten ditugu ideak, baina beti hor ibiltzen dire, ez? Baina hori, lantzen jarraitu behar duten arren, nola ateratzen dira hortik, ze baliabideekin? Guk zeinen aldetik, badugu ziklo batzuk, baditugu, gainere egunerako gauzetan, baditugu ziklo batzuk enpresa sortzeko pausuak, ez? Eta orduan, erraten dugu, patzen dugu tekniko batekin elkarrizketa baten, ikusteko ze momentuan dagoen persona hori, eta nola laguntzen aldiogun gure zerbizioakin. Normalean, sartzen dire ekintzaileitzeko pausu horietan, eta pausu horren barrenean nola diren sei arlo, hartzen direnak, sei arlo horietan lantzen joaten garelik, joaten gara gero beste aldetik tiraka. Eta tiraka hori zerra nahi du, baditugula gure inkubadoran enpresa pila bat, eta enpresa horietan badaude emakumeak ere. Eta nola gizonezkoak eta emakumeakin patzen ditugu kontaktuak. Hor azten daia bere kontaktuen zorroa. Hortikan, segun ze ideia duzun, joten zara igual zientzian aldeko gehiago, edo joten zara zerbizioan aldeko, edo merkatarin aldeko, edo hor ikusten dugu nola landu, ez? Badaude zerbizio pila bat, ez? Eta behar baduzu ere laguntza unibertsitateen aldetik, ez dakit norbatekin egon edo norbatekin solastu, hori ere bai. Badaude posibilitate pila bat, baina da pixko bat ados emakumea honek ze enpresa edo zer nahi duen sortu. Orduan, atzo ospatutako zikloa garrantzitsua izan zen, baina hori egunerokotasunean landu beharreko zerbait da. Bai. Eta lehen esan duzu datorren urteko edizioan pentsatzen zaudetela dagoeneko? Hor gelditu zen, atzo bilu gintuen posibilitate batzuk, jendeak nahi du hor segitzea, udaletxetik nahi dute gauza horiek oraindik bultzatu, nola ez, gobernuen aldetik eta beste organismoen aldetik. Eta zergatik, zertaz bai edo bai, beharrezkoa da. Beharrezkoa da, zertaz posibilitate handiz ditu emakumeak,
emakumean kapazitateak eta gero eta gehiago hizkuntzan aldetik lantzen da eta posibilitateak hor daude sortzeko, enpresa berriak sortzeko kapazitate gehiokin eta hor landu beharra dugu. Eta zikloetaz disfrutatu ez zutenek, edo zeinek informazio gehiago nahi izanez gero nora jo dezakete? Etortzen alda zeinen web orrira, edo udaletxean ere web orrien bitartez bultzatzen dizute zeinerra, edo navarraemprende.com ere bitartez ere bai. Eta bestenaz, guri deitu eta hor gaude. Oso interesgarria eta tamalez beharrezkoa. Bai. Eskerrik asko Pilar gurekin egoteagatik. Eskerrik asko Ainhoa, zuei, eta antzinera. Bai, gero arte. Gero arte.